AFIDE, administrazio eta finantzetako goi mailako ziklo bat. Hemen etxen da, enpresa baten etxen izen kudaketa guztik, harrera, kontabilidadi, salmenta eta erosketak. Hemen erabiltzen da metodologisi tazi da, erronkan bidez, taldeko lanak etxen di. Gero torten ga, ona segela enpresa simulau dela. Metodologisa barrixan barron lean service erabiltzen da, klasika lanik eta gexen aprobetxatek metodo bat. Kontabilidadi, erosketak, salmentak, harrera, eta hemen etxen dugu gure enpresa simulau erun, larti bai SLS. Hemen ibiltzen ga beste ikastetxe batzuk erosten eta saltzen. Eta gero enpresa txiki bat izango zango gure, dana erun, erosiro gueran eta salduro gueran kontabilidadi, harrera kuketxen dugu beste ikastetxe batzukin berba, atendiu eta klientik eta lortu bai.